batez ere imaginario kolektiboaz jardun behar dut. Izan ere, aspaldidanik nahiko obsesionatuta bainabil afera honekin eta iruditzen baitzait, imaginario kolektiboa dela hain zuzen ere, edozein giza komunitatearen nazio izaera osatzeko eta nazio borondate hori kohesionatzeko zopa. Imaginario kolektiboa zopa bat dela, eta zopa guztiek bezala ura behar du, ur hori hizkuntza dela, eta gero ba, nazio, imaginario kolektibo, gizabanako bakoitzaren imaginario kolektiboaren arabera, zopa horren elementuak desberdinak izan daitezkela, baina erreferentzia komun oinarrizko batzuk badirela, eta banoa. Bueno, lehenik eta behin, argi dago nola, 16. mendetik aitzina egituratzen jaten diren nazio estatuen bilakaera horretan, gure inguruan, mundu guzian, eta bereziki mendebaldeko Europan, estaturik lortu ez duten herriek oso bilakaera kaskarra izan dutela, desagertzera jo dute haunitzek, eta bertze hainbatek desagertzeko bidea hartua zuten, batzuk eta horien artean gureak biziraundu zorionez, ezta. Eta gertatzen dena da, ba, 21. mendean denik, 20. mendean dagoeneko, batez ere hezkuntzaren estatuaren araberako hezkuntzaren homogeneizazioarekin estatuek beraien kontrolpeko lurraren muan hezkuntza bat eta bakarra osatzen duten heinean kontrolatzen dute hezkuntza horren bitartez edatzen den imaginarioa eta egiturak eta administratiboek eremu komunikatiboak baldintzatzen dituzten neurrian 20. mendearen bigarren erdikaldean bereziki eta zer erranik ez 21. mendean, ba imaginario kolektibo zehatzak ere elikatzen, berrelikatzen eta puzten dituzte beste batzuen kontura. Erranik estatua dela euskal herritarrontzat edo euskal nazioko kideak gure burua daukagunontzat ezinbertzeko tresna bat biziraupenerako. Ez naiz horretan luzatuko, nik uste dut horretan bat etor gaitezela hemen gauden guztiok eta izuzen ere horregatik egiten dira horrelako jardunaldiak. Gure arazoa da momentu honetan subjektu politikoaren eraketa. Subjektu politiko, nazio borondate kohesionatua osatzea estatu horren beharra aldarrikatzeko gure biziraupena bermatu alizateko. Eta hor, parentesi bat egiten dut, lehen aipatu da, gaur egun Alderdi Popularreko kide euskaldun bat gure nazio kidetzat jotzen dugun ala ez, ni hor bi aspektu daude. Euskaldun batentzat, euskaldun oro, bere nazio kidea da berez, ez dago nik ez dut ezagutzen munduan bertzelako naziorik bere buruaren identifikazioa eta izena emateko hizkuntzaren bitartez egiten duena, gurea baizik, eta horregatik egin zuzen hizkuntza da importantea, eta kontraesana nazio horrekiko Alderdi Popularreko kide horrek izanen du. Ez norberak, pertsona hori euskalduna izanagatik, norbere nazio kide jo izanagatik. Hark, bere euskalduntasunaren nazio izaera aintzat ezartzegatik baizik. Bueno, hori parentesien artean errana. Argi dagoena da, edozein imaginario kolektibok behar duela bere erreferenteak osatu eta iraunkortu. Gure eskizofrenia honetan, ba, oso aspaldian, gure nazioaren beraren izenarekin ez dugu bat egiten. Ez dakigu azkenean Euskal Herria garen, pei bazke frantsesez erraten denean norden zertaz ari den, Frantsua Maitia pei bazke zari baldin bada Donibane Egarazin, badakigu Lapurdi Baxena Farroa eta Siberua zari dela, ordea Bilbora Etebera doanean ba, Euskal Herria erraten dut, orduan bertze zerbaitetaz ari da. Joseba Egibarrek, segun eta non erraten duen Euskadi, ba, gauza bat erran nahi du, ala besteak erran nahi du, eta horrela, ba, bueno, ba, alderdi politiko bakoitzeko eledun bakoitzak, Euskadi, País Vasco, Navarra, Euskal Herria, segun eta non erraten duen, noiz erraten duen, eta nori erraten dion, ba, gauza bat, edo bertze bat ulertu beharrean gaude, eskizofrenia horrek jota, ez da.
Eta imaginario kolektibo eta zari garelarik, hemen estereotipo batzuk badituzue horren adierazgarri, nik argi daukadana da ikuspegisiko edo soziopsikologiko batetik gaur egun nazio bereko askoz ere gehiago egiten duela Eibarko edozein gizonezko demakumezko, batez ere 45 urtetik gorako demagun telebista ikusten ohi duen pertsona bat, Eibarkoa, eta antzeko pertsona Jerez de la Fronterakoa. Bien arteko naziotasuna sortarazteko elementu importantenetariko bat momentu honetan da Belen Esteban, izeneko pertsona bat. Hain zuzen ere, referente komun bat eskaintzen dielako. Eta hori errepikatzen baldin baduzu, ba, bertze hainbat aferetan, bere eguneroko bizitzan hainbat aferetan, ba, hori gertatzen da. Hori gertatzen da imaginario kolektibo frantziarrarekin. Hemen ura frantsesa da, eta hispanofonia, oi, frankofoniaren munduan ba, hainbat elementu partekatuko dituzte, Quebec darrekin zenbait partekatuko dituzte, baina batez ere hau da imaginario frantziarra, ez? Eta horrek lortzen du nortasun politiko frantziarra sortaraztea. Eta espainiarra zer erranik ez, ezta? Eta gure arazoa da, hain zuzen ere, ez dugula aukerarik gure imaginario kolektibo propioa osatzeko. Bai ordea guzti hau irensteko. Hemen ikusten duzuenez, bada galde batetik mendebaldeko imaginario kolektiboaren elementuak osatzen dituztenak, Bushetik hasita, Paul Newmanetik, baina bueno, Asiatik etor daitekeen Dalai Lama bat ere izan daiteke mendebaldeko imaginario kolektibo horren parte, ezta? Eta mendebaldeko munduko edo mendebaldea deritzogun munduaren parte horretako kide gehienok gure burua ezagutzen ditugu erreferente horiek eta konpartitzen ditugu. Igo gailuan hitz egin dezakegu erreferente guzti hori buruz. Europarren artean, ba, bueno, hori arre ditut bertze batzuk. Ez dut batzuk izan daitezke ongi guxia, beste batzuk ez, baina azken finean Europaren parte dira eta Europarrok gure berezkotza jotze ditugunok. Egiturak eta administratiboek zenbutut eta egiturak eta komunikatiboek zenbututara artio baldintzatzen duten, hor agertzen duzu, hartuta dago espainiarra eta frantziarra, eta gero zer gertatzen da, gertatzen da guzti hau. Egiturak eta administratiboek baldintzatzen dute eremu komunikatiboak biderkatzen dituen erreferente komun horiek. Eta Akitaniako erregioan eta Pirineoz aldontik gero edo Pei Basque onartu gabeko horretan, ba, horiek daude, eta gero Nafarroko Foru Komunitatea eta Euskal Autonomia Erkidegoaren erreferenteak ditugu. Honek zer erran nahi du, gero eta gehiago egonkortu egiturak eta administratibo bat, egitura administratibo horrek gero eta erreferente berezko gehiago izanen ditu eta bertzeekin desberdintzen direnak. Horregatik, gaur egun, Iruñeko pertsona batek ez du zertan jakin behar Osakidetza zer den. Naiz eta hogeita zazpi aldiz erraten duten Euskadi Irratian edo Radio Euskadi. Eta Mauleko batek erabiltzen badimo da, zio gantzun aladi, ez du zertan jakin behar Osasun bideaz ari direnean Euskadi Irratian zertaz ari diren. Bueno, ez gara honetan sartuko, baina hemen argi dagoena da, jolastu gaitezke, eta jolas bat da, inundi batean, baina konpartitzen diren imaginarioak herrialdeen arabera, eta desberdinak direla. Eta orain, banator zera batera. Hau baino lehen, hau ez nuen orain irakutsi nahi, farre batzuk egiteko da. Eta da, lehen aipatu du, Julenek hain zuzen ere, Baxok egindako lan horretan, nola Nafarroa garaian, eta nik gauza bat arleza horretik garen nahiko nuke, eta ongi ulertu dadila. Nik desberdintzen dut zeren Nafarroa kontzeptua Euskal Herriaren agerpide politiko-juridiko gisa, eta bertzaldetik Nafarroa garaia. Nafarroa garaia da, gaur egun Nafarroko Foru Komunitatea, eta hain Nafarroa kontzeptua erabiltzen dudanean, erran nahi dut Euskal Herriaren agerpide politiko izan daitekena. Eta niretzat Euskal Herria eta Nafarroa kontzeptuak sinonimoak dira. Alemaniar eta germaniarra, ungariar eta magiarra. Horregatik, Baxok egiten duen lan horretan, aipatzen denean, eren batek bere buruan afartzat sentitzen du, gero laurden batek Euskal Herritartzat eta bertzel orden batek Espainiartzat, niretzat erena eta laurden hori gauza bera da. Gauza bera da, eta desberdintasuna da nola adierazten den. Eta nire ustez, hain zuzen ere, Nafarroa garaian bi desberdintasun horiek egiteak suposatzen du dikotomia jartzea Nafar kontzeptua eta Euskal kontzeptuaren artean, eta dikotomia duela oso gutxi arte izan da Nafar Espainia, ez? Eta gainontzekoak ziren, bueno, momentu batzutan Basko Navarro zerraten zen dena delakoa, eta onartu egin dugu eta batez ere Euskal abertzaletasun tradizionalak, aranistak eta
eta lanistak edoanean, esan ditu Euskal Herri Jeltzaletik eta etar hartio, onartu egin du dikotomia fraudulento hori tiri uste apalean, ez? Eta berreskuratu beharrean gaudela izuzen ere, Nafarroaren esan nahi politiko, juridiko eta historiko hori. Baina, bueno, historikoarena gutxien importatzeit, eh? Eraginkortasun politikoa da importatzen zaidana, kontzertu geopolitikoak erabiltzerakoan. Eta zentzu horretan diot, danok dakigunez, pertsona orok bere nortasun politikoaren autua egiten duenez, bere bizitzan zehar barneratu dituen referentziek sortu dioten imaginario kolektiboaren arabera, ze konpartitzen, honekin konpartitzen dut, bestearekin ez, ba, horren arabera ere, askribitzen du bere identitate politikoa batera ala bertzera, ezta. Eta Nafarroa kontzeptua Euskal Herrian agerpide politiko gisa erabili ezkero, ba, Euskal Herria kontzeptuarekin lortuko ez duguna, lortuko dugu. Izan ere zer gertatzen da, Nafarroa garaian bereziki. Euskararen ganako erreferentzialtasuna gertu duten eskualdetan, hau da, Euskara berezkotzat jotzen duten eskualdetan, hori oso nabarmena da Pirineoetan izate baterako, ze gertatuen azkeneko 30 urteotan, Erronkarin, Zaraitzun, Aezkoan, Erroibarren, ba, belaunaldi zarenak UPNeri ematen zion botua, gaur egun belaunaldi berri guztiak, osea, oso gutxi dira, Guardia Zibilen semeak bakarrik eskolatzen dira espainolez aran horietan, apenas gehiago. Eta belaunaldi guztiak dira independentistak, Nafarra Euskal independentistak. Zergatik, euskararekiko erreferentzialtasunak indar handia daukalako eta inork ezin duelako ukatu. Funesetik bera dago arazo bat, eta da euskararen ganako erreferentzialtasuna erabat galduta dagoela. Orduan, ezin duguna da euskaran oinarritutako diskurtso abertzale hutsarekin ara joan. Zergatik, naziotasuna osatzen duten imaginero kolektiboen erreferenten artean haiek ezpaita ukate euskara. Haietako honitzek ez dute buru-burua euskarekin identifikatzen gaur egun. Baina ordea, ara ze gauza, hizkuntza gorde ez denaren lekua honitzetan, bai gorde da euskalduntasunari dagokion kultura politikoaren hainbat joera, kontzeptu eta izakera. Eta baita historia komunari buruzko hainbat erreferente. Hortaz, diskurtsoak baliatu beharko ditu, hain zuzen ere, berezkotzat joten dituzten erreferente juridiko politikoak, auzolana, auzalorra, eta horrelako gauzak, bai, ulertzen dira, berezkotzat jotzen dira, gure kultura politikoaren eta ekonomikoaren bait gauza, hor daude presente, eta erreferente historikoak ere bai, batez ere noski, Nafarroako erresumari dagozkion erreferente historiko guzti horiek. Eta hortik abiatuta, errazagoa da etorkizunean euskararen ganako referentzialtasunera erakartzea gaur-gaurkoz berezkotzat, euskara berezkotzat jotzen ez duten eskualde horietan, ez da? Eta bukatzeko herritartasunari dagokion afera, bueno, alde horretatik txistea erakutsiko dizuet, horretarako ekarri dut. Hau da, ia, Oroz Marrazkilaria irakurri baino lehen, eh? Oroz Marrazkilaria Nafarroa garaian gero nabar ezautzen baldin baduzu, eh? Da, komunikatiboki nire ustez indarra hundien daukan, zen, jende Nafarroa garaian gero nabarra tabarran hartu eta buelta ematen zaio atzekaldean dagoen Orozentzera. Bere gaitasun, bere eraginkortasuna oso hundia da komunikatiboki, tipua oso ona da. Eta, bueno, txaskarrio bat kontaktu ziaten behin, eta zen Orozi agintzen diotela Diario Navarratik beti hiru bineta egin behar ditula egunero. Eta hiru horietatik aukera dauka hautatzeko Diario Navarrak bat. Beraz, batzutan argitaratu behar izaten dutena kontutan izanik, Diario Navarrako lerro editorialen zatartuta, pentsatzekoak diren nola ziren beste biak. Zerutu, UPNren aurka edo hildo horren aurka izanik, ez? Bueno, hau da, queridos Reyes Magos, como este año he sido muy bueno y los violentos se han portado muy bien, os pido que me traigáis la comunidad foral de Playmobil. Hau Ibarretxe da, Ibarretxe garaian eta bere plan orkestu hartzuenean. Con sus castillos medievales, sus lanzadores de azada, sus encierros, sus espárragos gigantes y su parlamentito. Eta hurrengo egunean, beste hau publikatu zuen. Rekontraplan Ibarretxe. Se reconoce el derecho de los territorios navarros de Gipuzkoa, Álava y Bizkaia a volver a pertenecer a Navarra de conformidad con la voluntad de sus respectivos ciudadanos y ciudadanas. Tipo hau da, eren horren agerpiderik zuzenena. Lehen aipatzen genuen, eren horren agerpiderik zuzenena. Honek, hausnarketarako bidea eman behar digun nire uste apaldean, ezta? Bueno, hori.
Bueno, eta subjektu politikoa osatu beharra dagola lehen erran dut, eta horretarako urrats politiko, eta subjektu politikoa osatu beharra dago, nire uste apalaian mintzat, urrats politiko, edozein urrats politiko erabaki hor eman aitzin. Euskal, eta hau irakurri behar dut, ze amaierako nolabaiteko ideia delako. Euskal Herriaren aitortzak ez du automatikoki nazio erakundetzea ekarriko. Gaur egungo erakunde administratiboen errealitatea, prozesu historiko politiko inposatu baten ondorioa da. Hala ere, egitura administratibo horiek baliatuko ditugu eremu politiko berri bat irekitzeko. Eta bertatik, eskualde ezberdinetan, udalerri, eskualde eta herrialde ezberdinetako herritaren borondatearen arabera, eredu instituzionala zehazteko. Subjektu politikoaren erakundetzea demokratikoa izango da, baina erabakimen esparruak inposatutako eremu administratibo autonomiko espainiarren arabera onartzea, borondatea aintzat hartu gabe, inposatutako realitatea akritikoki barneratzea suposatuko duke. Eta herri honen egungo egiturak eta administratiboa bideratu eta kudeatu duten agenteen helburu partidario hegemonikoen mesedetan arituko ginateke. Anacleto Ortuetak 1991an idatzi zuen bezala, aceptar un estatuto para las tres provincias supondría ahondar irremediablemente en el abismo insondable que durante siglos ha labrado entre nosotros el imperialismo toledano. Berriro diot, egitura administratiboak dira imaginario sortzailerik haundienak. Haien arabera osatzen dira eremu komunikatiboak eta haien arabera elikatzen dira erreferente guzti horiek. Euskal Estatua osatuta eta bera osatua aitzin ere, kudeatu beharreko egitura administratibo orotan, Euskal Herritartasuna aitortuko dio honek erran nahi duen babes eta eskubide zein bete behar guztiekin euskaldun orori. Hau da, proposatzen dudana Anderrek zioen dudotik, Euskal Estatua ukanen dugunean, herritartasuna emateko baldintza bakarra euskaldun izatea izanen da, transizio epe batekin. Hau da, bertan biziren jende ez euskaldunak transizio epe bat izanen du euskalduntzeko. Baina Japonian sortu eta Tokion biziren pertsona batek euskara ikasten baldin badu, nahiz eta sekula etorriez Euskal Herrira, Euskal Herritartasuna aitortuko zaio bere eskubide guztiekin. Hori da, benetan estatu bat hizkuntza baten mesedetan jartzea. Eta nire ustez, estatua tresna bat da. Ez helburu bat. Beraz, jus solis ez herritartasuna aitortzeko, jus sanguinis ere ez, baizik eta jus linguis. Xedea Euskara Herria berrezartzea da, Europako hizkuntza guztien osasun beteko iraunkortasuna bermatzea, eta bide horretan aurrera egiteko hizkuntzen arteko nagusitasunagatiko etengabeko lehian, Euskal Herriak eremu lurralde hegemoniko bat emanen dio. Euskara hegemonikoa izanen da, Euskal Herrian, estatuaren hizkuntza Euskara izanen da, eta hain zuzen ere horixe izanen da, munduari eginen diogun, ba, ekarpenik interesgarriena, bertzenaz, ba, bueno, Espainiar edo Frantziar txiki batzuk bertzerik ez garelako izanen. Eta edozein aurkezpenetan esaten dutenez umorea egon behar dula eta baita sexu pixka bat, ba, sexuarekin bukatuko dut. Hau da, ziurazki ezagutuko duzue, emerik piko amabigarren mendean Donejako bidea egin zuelarik idatzi zituen gauzen arteetako, ba, bueno, lau lerro besterik ez, edo, bi lerro. Por solo un dinero mata un navarro o un vasco. Un navarro da hegoaldekoa. Garai hartan, egon den buelta guztiekin, garai hartan, Gipuzkoa, Araban, Bizkaia, Nafarroa garaikoak dira, Navarri. Eta baskoak dira, iparraldekoak. Bueno, por un solo dinero mata un navarro o un vasco. Si puede, a un francés. En algunas de sus comarcas, sobre todo en Bizkaia y Álava, el hombre y la mujer navarro se muestran mutuamente sus vergüenzas mientras se calientan. También usan los navarros de las bestias en impuros ajuntamientos. Pues se dice que el navarro cuelga un candado de las ancas de su mula y de su yegua para que nadie se le acerque sino él mismo.